Behin gerta daiteke, baina 15 egunetan bigarren aldiz, Eusko Jaurlaritza berandu iritsi da berriro eta etxeko lanak egin gabe. Gertatu zen udallegearekin euskararen erabilerari dagokinez eta gaur jakin dugu epez kanpo aurkeztu dituztela unibertsitate dekretoren aurkako alegazioak ere. Honek biziki kezkatzen gaitu, agerian uzten baitu Jaurlaritza bat dekretuak eskumenak inbaditzen dituen ala ez jendaurrean eztabaidatzeaz gain aurre hartzeko gai ez dena, ez da herri honen interesak defendatzeko garaiz jarduteko ere. Kezkatu gaude EAJak eta PSek alegazioak aurkezteko denbora alferrik galdu dutelako beren arteko desadostasunak agerian uzten dituen eztabaida publiko eta murgilduta. Ez genuke pentsatu nahi, justifikaziorik gabeko atzerapen edo lapsus honek desadostasun publikoei eta aldiz interes alderdikoiei soilik erantzuten dienik. Euskal Herria Bilduk atzo bertan Espainiako Unibertsitate Ministroari Madrilen konpromiso argi hartzea eskatu zion Euskal Autogobernuaren errespetuarekin. Gaur ezagutu dugunaren argitan, azalpenak ere eskatuko dizkiogu Maria Ubarretxen Eusko Jaurlaritzako autogobernu sailburuari. Gertatutakoa ezin baita ohiko praktika bihurtu.